printzipioz da, gutaz, ingurune digitalean agertzen diran arrastoen multzo. Osea, para decirlo modu erretxago batean, da, nola, ze impresio dagoeteen gutaz, interneten dauden guztiek. Gutaz ukitu zeketen impresioa, izan daiteke guk bultzatutako zerbait, edo, osea, nahitazko edo, gure borondatearen ondorio izan den zerbait, edo nahi ez badugu ere, beste batzuek sortu dute gure identitatea. Osea, rena komentatzen dintuna. La identidad tuya, la puedes crear tú, o zure ordez beste batzuk egin dezakete. Vale? Orduan, nahiz eta esan, ni ingurune egiten, nahi sekulan ibiliko, ados, errespetagarria, jakin egongo zen. Gutxienez egitezu jarraipen bat, zure inguruan hor dauden arrasto guztien. Eta nire daiteke, zure esplikatu duzen da. Zer gertatzen ari da? Internetek bilakaerarekin, nolabait gure pertsona baldin bador agertzen dana, nolabait hori baldin badago identitatea analogikoa, gu garena bizitzan, lehenengo urteetan interneten garrena oso txiki ezanean, gutaz sarean zegoena oso gutxi izan. Baina poliki urteekin, gutaz sarean egertzen dana jauna handitzen. De hecho, batzuk esan dute, gure gaztetxoek ez dute bat ezberdintzen entre vida digital y vida analógica. Para ellos es todo lo mismo. Jaten diranen kalera al botellón, se sacan las fotos para subirlas arriba, dena da bat. O sea, euren